Eneritzekin hasiko naiztan, horra lehenengo galdera. Nola ikusten dezu arrasate, 100 urtera. Ehun eta piko urtetara ikusten dudala jakin, plaza bete eta eguzki handia eta bertsolariekin. Baina jendea ere aldatuz, doa ziurrenez behintzat, gazteentzako egin behar da, ala adinekoentzat. Naiz adineko jendeak ere baduen bere sasoia, gazteentzako egingo nuke igual bertsorregetoia. Mobilidade aldetik ere, zerbait bada diru truke, HT ala tranbia zer egin behar genuke. Nola trena ugari dagoen orain ere bideetan, ni denarekin ahaztu nahi nuke herritarrak bizikletan.